Llevamos so many years, bombardeando cosas, siempre bombardeando. Boom, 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 boom. Sorry, boom, boom, yeah. Fantastic. America, democracy, beautiful, beautiful democracy, siempre bombeando, mejores bombas, 5 estrellas ever. Y yo, bueno, he venido aquí a anunciar the very best decision ever. Yo, Donald Trump, personalmente he decidido llevarme mi juguete, la OTAN, me lo llevo back to America. Back to America, sí, me llevo mis aviones. Me llevo mis aviones de Bardenas. Come on, people. Me llevo mis juguetes, está. Dinamika belizista, gerra ekonomia eta militarizazioa bizitza duinak bermatzen dituen ereduaren aurkako joera estrukturalak dira. Honek, bidezko trantsizio ekosozialaren aurka egiten du. Gastu militarra, gastu sozialaren aurrean lehenesten du. Eta autoritarismoaren zein gorakada atzerakoiaren eskutik datoz. Sistemaren krisi testinguru batean, kapitalismoak irabaziak pilatzen jarraitu nahi du. Eta potentzia nagusiak militarismoan ikusten dute beren interesak bermatzeko jarraitzeko modua. NATOk gastu militarra BPG-aren 5% igotzea inposatu du. Ameriketako estatu batuek Venezuelari egindako eraso imperialistak, Kubaren erabateko blokeoak edota Gazako genozidio lazgarriak dinamika beraren parte dira. La patronal de aquí no es ajena. En los últimos 20 años se ha triplicado la industria militar en Euskal Herria. La patronal ve claro el negocio a través de la guerra. La Unión Europea, los gobiernos español y francés, el gobierno vasco y el navarro son agentes indispensables de esta estrategia. La guerra empieza aquí. Euskal Herria gerraren aurka agertu da behin da berriz, argi eta garbi. NATOri ezetz esan genion eta intsumisoen mugimendu zabala izan genuen. Asko ari gara bestelako eredu baten aldeko apostua egiten dugunok. Eta horregatik, manifestu honetako erakunde sinatzaileek Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako gobernuei eskatzen diegu, baita ordezkaritza duten Euskal Alderdi politikoi ere, Hego Euskal Herriko erakunde ezberdinetan, Madrilen eta Europan, konpromisoak har ditzatela, eta esparru ezberdinetan erabakiak har ditzatela. Que Euskal Herria sea un territorio pacífico y desmilitarizado, no a las infraestructuras de guerra y al envío de armas, reducción del gasto militar y pasos para la disolución de la OTAN, no al negocio de la guerra. Pedimos a patronales y empresas que no apuesten por la industria militar y a los gobiernos vasco y navarro que no realicen inversiones que fortalezcan la industria militar directa o indirectamente. Baliabide publikoak bizitza duinak bermatzeko, gastu militarrari ez. Eskubide sozial, pentsio edota zerbitzu publikoetan murrizketarik ez. Hezkuntza, osasuna, zaintza eta etxebizitza eskubideak bermatu. Elikadura osasuntsua bermatu eta benetako neurriak hartu krisi klimatikoari aurre egiteko. Harrera duina bermatzeko baliabideak bermatu eta mota guztietako harresiak eta migrazio politika arrazistak ezabatu. Autoritarismoari eta oldarraldi erreakzionarioari ez. Balio militaristen, matxisten, arrazisten, individualista, klasista eta kontrol soziala handitzaren aurrean, gardentasuna, eztabaida demokratikoa eta herritarren erabakitzeko gaitasuna bermatzeko eskatzen dugu. Bardea herriarentzat!